Madrile aldean kaleko giroa berotzen. Nork iradoki ote du akaso gaur egun osatzen ari den gobernu horrek ez duela izan behar? Gaur, galdera hori erantzunak ematen ahaleginduko gara, hemen, kolpez kolpe, Antenatikat, albistegi azido, fidagarri eta egiazko honetan. Eta esango duzue, hasteko eta behin gabon, esango duzue, hauek zer demontretan dabiltza? Arrazoi jakina dauka eta badakizue hemen ez dugula inondik inora alperrik galtzen denborari, goazen Madril aldera, baina sintonia honen bidetik zuzen josita, zer gertatu da bart gauean, gaur gauean, egunotan, zer demontrari da egosten Madril aldean? Iker Jimenezek ondotxo daki, eta YouTube kanalean zuzenean eskaini du guztia kazetaritza fina eskuartean hartuta. Salid de ahí, Iker. Porque está la policía aquí está. Vamos a movernos, chicos. No sé si me veis. Bai, eta gehiagorik ere mandu eta Iker Jimenezek egindako zuzeneko streaming hauetan kontakizuna benetan interesgarria da eta minutuz minutu aztertzekoa. Edonolare, gaur ez dugu guzti horri tarte eskaintzeko aukerarik, baina Ikerrek hainbat gako eman dizkigu eta ez da aztekoa gauza paranormal hauei tartea eskaintzera aditua dela. Ez dakit ikusi duzuen egun hauetan, baina kapitain bereziren bat ikusi duzue, hainbat friki eta arriskutsua izan daiteken jende ugari. Irudiotan ikus dezakezuen bezalaxe. Eta baita bandera ezberdinak ere ikurrak eta baita Ikerrek azalduko dizkigunak. Ojo, el hombre de la bandera con un círculo redondo, sí, que es lo primero que he visto yo en mi vida. Pero esta buena vez, ¿qué significa la bandera con el círculo redondo? ¿Alguien sabe qué significa una bandera con un círculo redondo? Baina ez dugu ondo ulertu. Nork eta zertarako komunista ez izateko, gorria ez izateko akaso? Como la bandera de Rumanía es histórica, ¿vale? Lo que hicieron fue recortar el escudo soviético con las espigas y la estrella roja, diciendo somos rumanos y no comunistas. Entonces, el simbolismo que esto puede tener es que pues no estamos de acuerdo con el régimen del 78, queremos la bandera lisa, somos patriotas y por eso la han cortado. Edonolare, gauzak goazen sustraietik hartzera eta egunotan gertatzen ari denari frikismotik haratago begiratzen hasteko uneare bada, kezkatzeko kontuare badelako zer gertatzen ari den egunotan, mundu mailan, geopolitikan eta gertuagoan Hego Euskal Herriari dagokionean bereziki Madril alde horretan. Aznar egunotan entzun dugu eta gako batzuk eman dizkigu eta akaso ari honetatik gehiago tiraka egiten hasi beharko genuke jabetzeko zelako tamaina izan dezaken Pedro Sánchez Alderdi Sozialistako buruak eta Espainiako presidente denak Kataluniarrekin besteak beste izandako negoziaketak. Señor candidato Sánchez. Eta Aznarren gakoak zeintzuk ote dira. Entzun duzue, kandidato jauna deitzen dio Sánchezi. Zer gehiago Aznar jauna? Es un peligro para la democracia constitucional española. Arriskutsua, separatista, gako gehiago nahi ditugu, kontzeptu gehiago? ¿Qué se puede hacer? Badakizu odol delitua ere leporatu nahi diotela, tsunami demokratikoa tartean dela, zer gehiago? Pues el que pueda hablar, que hable. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva! Hau ez da kasualitatea eta hau sakonki aztertzeko kontua eta argi ibiltzekoa da. Zer gehiago? El que pueda hacer, que haga. España cristiana y no musulmana. España
Eta guzti hau nola gauzatzen da? El que pueda aportar, que aporte. Ez da izango baina fortuna handiei dagokienean, ez da? Egunotan ere ikusi dugu kontu horietan eskuinekoak errez asko bat egiten dutela, baina tira, hori beste egun baterako utziko dugu. Zer gehiago Aznar Jauntxit Gorena? El que se pueda mover, que se mueva. Estatu kolpea sustatzen ari ote dira alderdi popularreko edota eskuin muturreko Vox bezalako alderdietako buru eta kargu publikoak. Estatu kolpe baten ondorioak euren gain hartzeko prest ote daude, ondorioak zenolakoak izan daitezken aintzat hartuta, joko arriskutsua da mahai gainean jarri dutena, eta badirudi alderdi popularrak gobernua berreskuratzekotan, botere eskuratzekotan eta botere ekonomikoa eskuratzekotan edo zer egiteko aukera eta ausardia duela. Edo nola ere, badirudi baina, Aznar bera horren kontziente dela. Cada uno en su responsabilidad tiene que ser consciente de la situación de crisis en la que estamos. Hoy hemos conseguido algo muy grande en España, pero yo me voy a mi casa a cenar y Daniel, mi amigo Desocupa, también se va a su casa a cenar. Los que hayan convocado y los organizadores pues seguirán allí, Dios sabe qué. Kanpo ikusten nuenean, jartzen zitzaidan de pelos de punta, nahi negar malkoak irtetzen zian. Da esaten nuen, jo, niko hau esperientzia honi bizi behar dut. Behobia jote zinen mundua, den animatzen da, aldapan gora eta venga, animo eta venga horrena zoaz eta venga eta. Lehenengoa sartzea horrek ze handia matezu ez, ikusten da zuk indezun lan guztia, bueno, merezi izan du la pena. Gaizkizu azten momentuan zure izena entzutea, hori, zure txeko bat balitz bezala, venga. Zure indarra itxen dago handik haunditu. Jota zaude eta enbeste jendek bultzatzeak laguntzen dizu plus hori ematen, Hemen Behobian sentitzen dana, ez duzu beste inun sentitzen. Ikutu zina da, opa dizkiot urte pila, 1000 urte du. Egoera ikusita nola dagoen analisirako tarte hartzea beharrezkoa dela ez dugu zalantzarik, eta bagoa zoretarako Gabon, Jordan, Arretxe, eskerrik asko gaur geurean izateagatik. Gabon eta eskerrik asko zuei. Azteko eta behin, nola daramazu? Ze kazetaritza ofizioa, gero eta zailagoa dugu, nahiko irudi krudelak ikusi ditugu azken garaiotan Palestinaldean, baina donola ere geopolitika, gertuko politika, estatala, autonomikoa, ez dakit, guztiari jarraipen emateko ere buruak bere mugak dauzkala jabetu gara egun hauetan. Bai, batez ere irakurri behar den guztia eta ikusi behar den guztia ikusi eta aztertzeko denbora nahikorik ez da munduan, ez? Eta azkenean horrek eramaten gaitu bizitza ez dakit nik esan, lasaitasunarekin, baina bai beste modu batera bizitzera, azkenean hartu garelako dena bizitzen ari garela hila bizikoa. Dela balitz bezala, baina dena ez da hila bizikoa, eta hila biziko gauzak agertzen direnean, adibidez Palestina agertu direnean, orduan konturatzen gara. Ez dela dena berdina, nahiz eta dena intensidade asko zuizi, dena ez da horrela eta lasaitasun ere behar da. Patxada politikoz edota analisi patxadatxoari tarte gehiago eskainiz beraz, frikismotik haratago, ze egia da egunotan eta sare sozialak nahiko virtuosoak dira zentzu horretan, frikismoari, detailari, dimensio handia emateko, baina sustraira edo oinarrira joan da. Auzia argi eta garbi, bide juridikoa, politikoa, soziala, badirudi estamentu batzuk ez daudela prest Sánchez presidenteari gobernatzen segitzen usteko, eta are gutxiago katalanekin gauzak nolabait konpondutzat eman da. Ze berez, konpontzeko bide batetik datorre guzti hau,
baina ez dakit nik erosotasuna edo eta etekina atera dizaioketen, batez ere eskuineko eta eskuin muturreko indar arrotu hauek. Bai, duela 4 urte antzeko zerbait bizi izan genuen, ez? Orain katalanez, ematen ari da pelikula hau, duela 4 urte euskaraz izan zen, gogoratzen baldin baduzue Pedro Sánchezen kargu hartze osoko bilkuran, bueno, kasu honetan Mertxe Izpurua saiatzen ari zenean hitz hartzen, tarteko Alderdi Popularrak, ez Vox bakarrik, Alderdi Popularrak ere bai, Sánchezi botatzen zizkiotenak, tarteko larriena iruditu zitzaidana gobierno ilegitimo izan zen. Orduan, ja, horrelako izan lagun bat jartzen diozunean gobernu bati, demokratikoki legebiltzar batek, kasu honetan diputatuen kongresuak, hautatutako gobernu bati, ilegitimo hitza jartzen zaionean, hor ja bide arriskutsuak ibiltzen hasten gara. 4 urte hori gertatu eta 4 urte ondoren horrelakoak ikustea, berriz ere, Pedro Sánchezek bere boterea berritu nahi duenean, harridura eta jakinda zein den batzuen kultura politikoa eta harridura pontxurik daukagula ezin dugu esan. Espero genezakeen, ez dakit forma hauetan, baina bai desde luego sekulako erresistentziak, ez? Hori noraino iritsiko den? Ez dakigu, indarkeria zantzoiek eta ez dugu nahi inora heltzerik, oposizioak oposizio lan egin behar du, baina gero beste kontua da kalean zer egiten den, eta kalean gauza batzuk ikusten ari dira, aspaldian ikusiak ez genituenak, eta berriz ere gobernu ilegitimoaren bide arriskutsu horiek ibiltzen hastetik dauzazela. Bideo horretan baina badirudi formatu berri bat hartu duela, sare sozialetan gainera oldartzeko erraztasuna biderkatu egiten da. Inbestidura bai ez izango dugu, aste honetan izango da datorrenean, azken minuturaino luzatuko da erlojupeko lasterketa hau, ez dakite ikusi ditutalako meme batzut, Alderdi Sozialistako bitartekaria Ferrazetik atera nahian eta bazter guztien aurka joaz, ez dute lan erraza izango, naiz eta Madrildik kilometro batzu urrunago egon, zorionez, nola ikusten duzu? Kristalesko bola ateratzeko aukerarik alduzu, nola ikusten duzu kontua Jordan? Ez, nik egia esan, gauzak saiatzen naiz lehen hitz egin dugun horregatik, ez? Lasaitasun horregatik saiatzen gara gauzak gertatu ala edo gertatzear dauden ala interpretatzen, irakurtzen eta aztertzen. Azkenean, egia da oraintxe bertan hitz egiten ari garen momentu honetan, akordio bai omen dagoela hurbil, ez dagoela diferentzia handiegirik ja dagoeneko Alderdi Sozialista eta Juntzen batean, baina xehetasun edo gazteleraz esaten den fleko horiek, futbol fitxaketetan bezala egun batzuk badira, ez flekoen kontua dela eta momentuz ez dago itxita. Ikusiko dugu Alderdi Sozialistaren asmoa bazen Europako Alderdi Sozialistaren bilkurara asteburu honetan, Sánchez presidente berrautatu bezala bertan agertzea, ez dirudialakorik izango denik, bi aste eta piko ditu oraindik aurretik, nik esango nuke azkenengo astera ez dela iritsiko, baina behin Juntzekin akordioa itxita, egia da, horretan daudela, baina oraindik beste alderdi bat falta da, kasu honetan Eusko Alderdi Jeltzalea, aste honetan bertan Benegarekin ere itxi du akordioa eta beste bat beharko luke, ez beraz, ikusiko dugu, gero eta denbora gutxiago gelditzen da dena izteko, baina nik uste aste honetan ez baldin baia datorren astean, saio hori ikusterik edukiko dugula. Zantzu horretan, Euskal Aktorei buruz galdetu nahi nizu nahi zuzen ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak, baita Euskal Herria Bildu ere, badirudi hor sukaldelan ezberdinak egon badaudela. Aro ezoiko edo orain arteko ezagutu gabeko baten aurrean geundeke, ez dakit, entendimendu aro bat izan ote daiteke, naiz eta egunotako giroa nahiko nahaspilatua izan? Behartuta daude elkar ulertzera. Madrilgo Kongresuan gauzak aurrera ateratzeko, inbestidura aurrera atera daiteke eta zantzu guztien arabera horrela izango da, baina hurrengo gunean Sánchez Moncloan berriz ere jaikitzen denean, bere jarraipena bermatu beharko du egunez egunez. Egia da, egorazta ez dakit nik zailago, gogoratu behar dugu Zapaterok zenolako bigarren legaldia ere eduki zuen, geometria variable horrekin, ja horretan ibili behar izan zen,
egia da, momentu honetan beste faktore batzuk daudela, batez ere lehenengo urtean, lehenengo Moncloako agintaldi horretako lehenengo urtean, badaudelako Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita Katalunian ere hauteskundeak. Beraz, horrek zerbait berezitasun punturen bat emango dio estenari, baina Pedro Sánchezek lortzen baldin badu lehenik eta behin investidura eta gero urtebete hori gainditzea, ikusten urrengo 3 urteak nahiko ez dut esango lasaiagoak, baina pikin bat ikusten dugun ikusita horrekin alderatuta pikin bat lasaiagoak izan daitezke. Eusko Alderdi Jeltzalea zentzu horretan zuhurrago jokatzen ari da, zuhurrago edo behintzat ez du gauza handirik aurreratu. Euskal Herria Bilduk ez da ere, baina Mertxe Aizpuruak plato honetan bertan nolabait ulertarazten zuen akordeo programatikoak egongo direla, edo behintzat gauza zehatzen gainean ere hizketan badabiltzala, beraz, ea zer datorren, eta Euskal Gizarteari ere onurarik ekarriko ote dion, segunotan Ferratz inguruan ikusi dugunak, onurak gutxi ekarriko digula uste dut denak bat gatozela. Testu inguru nahaspilatxu horretan, ez dakit nahiko jora fundamentalistak ikusten ari gara, batean eta bestean, eta testu inguru berezi honetan greba orokor bat, baina greba feministatzat ezagutzen den deialdi bat mahai gainean dagoena. Sindikatu nagusiak esango dugu Euskal Herrian, Alabek babestu dute, datu konkretuak mahai gainean jarri baita ere, Jaurlaritzari ere nolabaiteko eskakizuna, egunotan aurkezten ari diren aurrekontu proiektu horren kasik ehundiko 25 beharko litzatekeela, zaintza sistema publiko bat eusteko, 10.000 lanpostu publiko gehiago beharrezkoak direla, prekarizatutako eta familiarizatutako, deigarri egin zait kontzeptu hau. Familien gain erortzen ari den zaintza sistema edo egorari dagokionean. Ez dakit nik greba deialdi hau berbezela ulertua izan den, ulertu araziko den, ez dakit, analizire matein genezake, sozialkia berbezalako ulermena izan duen, nola ikusten duzuzuk? Nik uste hilabete honetan zehar gero eta presenta egongo den gai bat dela, ez beraz, horrendik 3 aste, gutxi gora bera, izutxidan faltaira data horretarako, eta nik ez dut hartzen naiz eta deiak erazuk aipatu duzu, ez, deiak horren aurkare joan, aurrekontuak, Jaurlaritza eta bar, nik garrantzia batez ere ematen dio, azken aldian ikusitu, ez, inkestak ikusitu ikerketak non nabarmentzen den, zaintza, maimenak eskatzea, seme-alabak zaintzeko eta bar, gero eta pikin bat gehiago gizonezkoen kontua ere bada, baina asko dago oraindik egiteko, ez, eta bide horretan horrelako deialdi batek gai hau norbaiten patronalaren edo norbaiten aurka baino gehiago nik garrantzia ematen dioten justu horrexegatik oraindik urrun gaudelako, ez? Urrun bai sistema indartze horretan, eta egia da, aurrekontuak bai foru aldundiek, bai Jaurlaritzak urtero daukaten partidarik nagusiena politika sozialen aldekoa dela, gero, sindikatuek zuek aipatu duzuekin gehiago eskatzen dutela, baina baita ere urrun gaudela norbanakoaren egoeran, ez familian egoeran eta zentzu horretan gai hau mahai gainean jartzea, nik uste egoera ez da duela 20 urtekoa, aurrera egin dugu, baina asko falta da, ez eta zentzu horretan nik uste 30ko greba hori ere baliotsua izan daitekela zentzu horretan batez ere sozialki. Tira, aurrutzeko dugu gaurkoz behintzat, azken galdera, zaki galdera trampa den, igandean, Behobia Donostia, asmorik, errepide bazterrean, barruan, urrunean, Behobia Donostiatik ies egitak gauza zaila delako galdetzen dizut hau, Jordan. Bai ez, lanean, kasu honetan asteburuan lanean, Behobiarekin ere bai, eta espero duguna parte hartzen duten 30.000 pasotxotik hoientzat eguraldia proposena duki dezatela, ez bero gehiagirik, ez hotz gehiagirik, eta ondo pasat dezatela denek, ez? Eta, estu dabilenak, medikuek orain esaten duten moduan eta prestatzaileek, ez dezatela gauza behartu, erretiratu behar baldin badira erretiratzeko, beste Behobia gehiago egongo direla, eta batez ere hori ondo pasa dezatela. Parte hartzea dela garrantzitsuena. Datu ere badu ematen duenez, emakumezkoen parte hartzeak ere gora egin duelako, oraindik ere 10-tik
3 dira soilik emakumeak, baina bada aintzat hartzeko kopuru bat, ez dago bat ere gaizki, eta tira, hain herritarra izaten segitzen duen lasterketa honetan, eguraldia lagundugun, tira, aurten piratak gainera bereziki omendu nahi dituzte, eta gainera konkretuki Donostialdean oso ezagun egin diren dagoeneko ezain gazte diren belaunaldi hori, rokero zaharrak eta pirataz jantzita gaintxurizketa alde horretan urtero biltzen direnak. Jordan Arretxe, eskerrik asko gaur geurean izategatik eta izango zaitugu berriz ere, ze inbestidura honek zer esan handia emango digu eta uste dut datozen asteetan ere izango dugula tarterik. Eskerrik asko. Bairu gaietz, eskerrik asko, Gabon. Behobia, rock and roll. Zerke esango zuzuk aktualitatean inguruan? Pentsatu. Aktualitatea. Letxez esango denik aktualitatean inguruan. Riola, pentsatu. Aktualitatea. Bolígrafoa. Café. Mierda. Basura. Zari buruz hitz egin behar du? Kaixo, nire Arriola naiz eta aktualitateari buruz hitz egingo dugu. Ez dakiz zehazkiz esan nahi duen horrek, baina... Aurrera! 5 ordu bideo egiteko! 5 ordu bideo egiteko! Jas! Bizitzaz ari gara. Denon bizitzaz ari gara. Nireaz, zureaz, gureaz. Hablamos de beber dignamente. Euskal Herrian bizitzeaz, herrian lan egiteaz. Ereiteaz eta jasotzeaz, denon bizitzak zaintzeaz. Cuidados en todos los momentos y en ámbitos de la vida. Gure gorputzen, komunitateen eta lurraren iraunkortasunerako. Zaintza sistema burua ustea da, etxe asko eta askotan. Adinekoen zaintza edota adinekoek ere autonomia mantendu ahal izateko zaintza ere behar izaten dutelako. Ez da azteko azken datuek diotela, milaka izan direla, ez 1.000, baina 1.000 eta zertxo bait gehiago, oraindik ere zaintza laguntza eskatua izan, baina jaso gabe hildako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hiritarrak. Ez da ez, txantxetarako kontua, eta etorkizunean nola demonio montatuko dugu zaintza sistema publikoa izango baldin bada duina eta denontzako jasangarria izango dena. Sindikatuek datu zehatzak bai gainean jartzen dituzte. Jaurlaritzaren aurrekontuaren 125 gutxienez, 3 milioi eta erdi 10.000 lanpostutako soldata ordaintzeko eta antolaketa bestelakoa. Euskal zaintza sistema publiko duina behar dugu. Langileen eta erabiltzaileen baldintza justuak bermatuko dituena. Zaintzen duen jendartea nahi dugu. Batera jotzea. Eta horregatik. Eta garbi ikusten ari garena da. Sistema kapitalista heteropatriarkal eta kolonial honen 30ean grebara goaz.
alaxe, heldu gara amaiera aldera agur esateko ordu aldu zaigu. Sara Azurtza, konpositore eta musikari donostiarrak jauzi egin du musika elektronikora eta honekin agur esango dizugu, baina badakizue, bihar hemen nahi zaitu zegula, egunero bezalaxe, kolpez kolpe, Antenatika eta Albistegi Azido, Fidagarri eta Jator honetan, eta badakizue, geure hemen izango gaituzula. Gabon pasa. Espaloi bazterrean autobus gorri